Kaixo entzule, hemen hasten da gure kabuz. Mikrofonoan, Ale Silva eta Inara Tedone. Kasarez irratia Kaltzako Kasarez kulturetzetik emititzen du. Orain dela 20 urte baino gehiago jaio zen, proiektu kultural bezala, eta urte hauetan aukera eman dio jende askori bere irrasaioa egiteko eta irratigintzan trebatzeko. Formakuntzari dagokionez, bueno, batetik ikastaroak ditugu, hor hainbat ikastaro eskaintzen ditugu, ba, bai hasita irratsaio bat nola egiten den erakusteko oinarrizko ikastarotik, ba, bueno, baita ere eman ditugu irrati antzerkiko ikastaroak, bereziki lokuzioan zentratzen den ikastaroa, edo online irratian eta online emisioan zentratzen dena. Eta bestetik, bueno, azken finean irratsaio bat egiteko interesa duen edo nori gure, bueno, berreztasun guztia jarri nahi izkiogu, gure laguntza oso eskaintzen diegu, bai alderdi teknikotik edo, bueno, behar duen edo zertan. Beti ere, ba, bueno, hori, estudioak herritarren eskura jartzeko asmo horrekin eta nahi duenari aukera emateko. Bueno, ni Alez Silva naiz, tarteka ibiltzen naiz gure kabuz irratsaioan, Kasarez Erratetik egiten den gazteek egin eta gazteentzako zuzentutako irratsaioan. Guk hilean behin egiten dugu saioa euskaraz, baino saioa 15ean behin aireratzen da. Gai desberdinak, egunerokotasunarekin lotuak, soinuak, kantak eta pixkan danetarik ekartzen eta beste ikuspuntu bat edo gehitzen, alegintzen gara behintzat. También nos parece interesante enriquecer la programación en base al intercambio de contenidos con otras pequeñas radios que emiten igual en zonas concretas que no llegan a la zona de Donostialdea y que se puede complementar con incluso con los programas que nosotros podemos aportar y los que ellos nos aporten a nosotros. Webgunean batetik zuzeneko emisioa daukagu, hau da FM-en emititzen dugun emisio bera entzun daiteke streaming bidez, eta bestetik noski balio digu ekoiztengoa zen audio guztiak eta gordetzeko eta artxibategi moduan. Gero sare sozialak erabiltzen ditugu, bai Facebook eta Twitter, ba, bueno, batez ere programazioaren berri emateko eta bereziki ekintza berrikuntzak daudenean edo ekitaldi bereziren bat antolatzen dugunean edo horren berri emateko. Kasarez Irratia tiene un carácter totalmente abierto y uno de nuestros retos es conseguir aumentar la participación porque de esa manera se conseguirá también un mejor resultado, una programación más enriquecida, con más contenidos y que además consiga una fotografía de lo que es el movimiento cultural de la zona de Donostialdea mucho más exacta, ¿no? Por eso animamos a todos, a cualquier colectivo o asociación o a nivel individual a que se acerque a participar en la radio y que bien sea haciendo un programa o trayendo contenidos o solicitando que se difunda el trabajo que están haciendo, participen de alguna manera de este proyecto.